Bost markakoa, NC hogeita bost, esaktuki. Hemen ikus dezakegu egin dugu simulazio bat, bombilla honek alarma batea adierazten du edo. Da hemen ikusi daiteke zelan dauden lehenengo biak dira relé autorako erabiliko dira. Hau da alarma bat konektatzeko edo kamerak zerbait ikusten duenean. Eta 3 eta 4 erabiliko dira, alderantziz, zozer pasatzen denean, kamera grabatzen hasteko. Bueno, hemen ikus daiteke, zelan hemen ikus daiteke zelan mugituzkero sensorrak hartzen du, mugimentuzkoak eta bombilla izetu egiten da. Egin ezkero. Hau izan da egin dugun lan guztia eta egin dugun prozesua. Hemen alimentazio iturria ikus daiteke. Hemen lehenengo konektore hau 12 voltiotarako izango da eta bestie masa, hau referentzia jartzen duena masa. Kasu honetan kamera honek ez du behar voltajerik badaukalako alimentazio iturria, bestela hortik jarri alimentatu beharko genuke.